ikastetxe niko gogun, niko konsoldiatu dago ikastetxe bat, ondila, eta, bai, eta gadera, nik esan duke, arrakastatzua, honek esan nahi du, urbitu bidela, ikastetxeko operatiko ingudu metara, ez nolabaiteko beharrak eraman da bizik eta hartu. Bera egitutatun zeinale bezala, zaitu. Horrek, ze kontatzen digute. Bueno, egun hau denoi, lehenengo eta behin Emilio hori ezkarrak emain nahi gehiagoze, prinsipioz aukera man egurako bauzuekin. Gure esperientzia sumea kontatzeko, ia da lehen batzuek aipatu dute bos lerro, lau lerro, gu zazpi lerro apagu. Bigarren hezkuntzako zentroa da, bakizue bezaubetenean bigarren hezkuntza mobilizaztea eta dana batera jutea nahiko zaila dela, eh? Baina, bueno, nahi baizu pixkat, gu bigarren hezkuntzako zentroa, auzo bai, ertainekoa, baina azken bi urte hauetan bai ikusi dugula ikaslearen perfila aldatu egin da, ikusi dugu batez ere, bueno, arazo ekonomikoak, emozionalak, gizarte zerbitzuko harremanetan da hainbat familia daudela, gero hor guztia isladatzen da irakas prozesuan, eta hori delatan nolabait laburtzen ari naiz, bestela bakit denbora gutxi da biltzela eta hori eta hori jarraitzea. Orduan, hasi ginen duela ja hiru urte edo lau urte hor mundu honetan sartu, printzipioz bizikidetza taldeaz sortu eta sendotu eta horrek eman diegu nolabait talde dinamizazioa eta hortik bateratzea eta antolatzea. Hor parte hartzen dugu bidakasle, finkoak ja bidakasle horiek, baita ikasketa burua eta gubiok maikuta diogea orientatzailea. Orduan, hortik antolatu dugu hainbat formazio esparrutan. Egia da, gure klaustroa imaginatzen duzu, pues, aurten adibidez, eguneko berrogeia berria da. Jubilatzen ari dira ikasleak iaia urtero laupa bos, orduan hor guztia, benetan, horretarako erabiltzen dugu bizikidetza taldea, eta formakuntza hasi ginen, eta hor gaude formakuntzan, aurten adibidez, erabakit, aurten ikasketa kooperatiboan eta partekatuz ikasi formakuntzan izan dugu Karmen hortikan ikusi dugu, Olazabal Institutoko ekin, eta benetan zaila egiten ari zaigu, dana batera jutea, maite jarraitu dugu. Hasi ginen bizikidetza programarekin horrein dela urte batzu, bigela bi institutik, edo instituto bakarra, baina bi aizo, auzo desberietan gindelako, eta auzo bat oso, zango behar duke txiloa zela, bai? Eta behartuta gindelen horretarako. Urteaz urtea joan gara horretan zakontzen, eta hor sortu zen taldea da ikusi duena gero, beharra, metodologia aldaketa ere bai egiteko, talde, edifizio hori edo zati hori gatu zen, dukiz batatu ginen eta gure institutoa funtzionatu du gero aparte, baina behar zantzen moduan, eduki dugun garfilaren aldaketa ikaten, garfilaren aldaketa dekin, guze dugu behar tuta gehunden beste metodologia egitera. Orduan, iaz, uste duzen ez hemen, ja, sartu ginen ikaskuntza kooperatiboan froga moduan irugarren mailan, debeatzeko irugarren mailan. Hor sartu ziren irakasle guztia, eta metodologia honen bidez jorratu zen arazo egoera eta klasetara eraman zen esperientzia moduan. Aurte, formakuntza horrekin, klaustro osoa, derrigortuta bizka bat, birutetan baita, eta esperientzia klasetara,
egin dugu, bai, jarraipena batzuk, bai, jarraipena batzuk, eta aztea beste batzuk, baina zaitu gara momentu batean guztio batera esperientzia egitera. Orduan, bi ritmo desberdinetan ibili gara klaustroa, baina formakuntza. Beraz, zaituen moduan, batzuk egin dute partekatu ikasi, bai, eta beste batzuk, Olazabal ikastetxearekin, Karmenekin, eta beste batzuk, Eliorekin, ba, Bertzeguneko aurkulariarekin, ikaskuntza kooperatiboan jarraitu dugu. Gutxi gora bera hor dituzuen orduak, eduki ditugun orduak, presentzialak izan dira, ba, mar, amabi bat, bai, eta gero, esperientzia jartzea. Esan duen moduan, klaustro osoa parte hartu du, eta erabaki genuen martzoan, amabitik, hogeita hiru arte horretan bi aste horiek ziren guretzako, ba, justu, bigarren horretako azterketa bukatuta, eta okorrak aurretik eta horrela bi aste onak zirela guztiok batera jartzeko ikasitakoa klasetan esperimentatuz, eta guztiok batera jarri egin horretan. Irakasle bakoitza, bueno, bizikidetza taldea sortu zuen bai Emilio, bai Carmenek emandako material guztiarekin sortu genitu gure fitza propioa, lan kuadernoa, talde lan kuadernoa egiteko, eta aurretik, fetza horietatik aurretik, tutoreak egin behar izan zuten adostu ze taldeak sortzen ziren, formatu taldeak, klasetan, bai, irakasleekin adostu ze taldeak, talde horiek ondo etortzen ziren beraientzako edo ez, eta baitare lan kuadernoaren, ba, logotipo eta taldearen izena eta horrelako gauzak, tutore eta klasetan, joan ziren lan talde moduan, ja, lan zen, tutoreak. Prestatzeko, ze eredura joateko gero bi aste horietan, porque hori nahi da nuen benetan probatu. Azkenean horrek izue, debeatzen, beti gaude edukien menpe eta irakasleagoak, debeatzeko irakasleagoak beti gaude kezkatuta benetan umean garatuko duten eduki horiek nahiko, ba, gero jarraitzeko beraien batxilergoak edo beraien formakuntza graduetan, ez? Orduan, ba, horregatik, zer emura nahi genuen edu eta frogatu hor, jende ikusteko metodoren onurgarria, bai? Orduan, zer arazoak aurkitu ditugu? Zer zaitasunak? Ba, klaro, debeatzen taldeak banatzen dira, ez dira finkoak. Orduan, hor talde finko, eka inbeste garrantzia ematen direnak debeatzen, ezin dira mantendu, bai? Ba, aurkitu zuen, hainbeste banaketan ditugunez. Bereatzen, bai? Orduan, ikasgai batzuetan, bere talde propioak edukiak dituzten, bai? Gero, ikasle parte hartzeko talde kooperatibo batean, baina gehiagotan egin behar du. Horrek zer ekartzen du, nola, azte bakarrik egon gara, esperientzia. Ba, umea, kontrolatzeko beraien taldearen barruan, bere rola, talde batean, beste talde batean, beste rol bat dute, kontrolatzeko prozesu guzti hori zaitasunak daude, bai? Umeen aldi, ikarmen aldi. Gero, ardurak nola posituzten, gogoratzen ez bat dute prozesu hori, gehi ikasi behar dituzten egiturak, nola funtzionatzen duten, bai? Gero, komunak ziren ikasgaitan pentsatu behar prozesu horretan izan zen, guazotzera karpeta batzu, klasetan egoteko, baina irakasle batzuk eroman behar zikusten karpeta horiek, klase horiek ez dira kufinkoa, espazioaren arazoa dela eta gela horretan egun batean ematen dute klasean, baina gero ematen dute beste gela batean klasean, talde horiek. Orduan, guaz, karpeta batzu zartzat sortzera, hor, lan kuadernoa, taldeen lan kuadernoa guzti horiek, materialarekin eta fitzekin, observazio fitzekin, banaketaren fitzekin, hor egoteko, eta batzuk edatuko ziren klasetan, baina beste batzuk irakasleak eraman beharko zituzten beraiekin.
bai, urrengo klasean, beste klase batera, eramateko. Bueno, gero, beste eta oia azaltu dut guztia, eta zen eman. Bueno, eta gero, ama uste egun izan zinez, beste erasu bat izan zen, ikasgai batzuk, baloreak edo religioa astean behin ematen dela, beste ikasgai batzuk bitan, beste ikasgai batzuk hiru saio dituzte, eta beste ikasgai batzuk lau saio dituztela. Orduan ere bai hori esperientzia pagatu da, pizka bat modu desberdinetan, segun zer ikasgaia ematen nahi zaren eta jorratzen nahi zaren momentu horretan. Bai, zailtasunak horiek izan dira eta orain jarrituko, bueno, irakasleen balorazio edo korra ze izan da. Alde batetik, irakaslearen izaera, bai, baldintzatzen dut prozesua. Eta irakasle horren balorazioa, zerratik. Prozesu guzti hau egin ondoren eskatu genion, fitza baten bidez, baloratzea prozesu guzti hori irakasleak guztiei. Bai? Eta hor dut, guztien dugu balorazio hori balatorrela determinatuta izaeraren aldetikan. Zergatik, ba, esan denez, badago jende berria, baina badago jende zarra institutuan. Eta dago oso ituta, demeatzikoa denez, gainera, eta batziko gergokoa denez, oso ituta, mantentzeko orden bat, zarata ezerrez, eta horrelako gauzen kontra, joatea oso zaila egiten da. Bai? Hortik doaz izaerarena. Zarata gehiago dago, aurretiko prestakuntza, prestaketa handiago behar du, eduki bera emateko denbora bikoiztu edo posto egiten da, eta hor dago edukien sartu behar hori. Taldeak eta taldekide guztiak zertan ari diren une bakoitzean ezin jakiteak ere, zer sortzen du irakasleari, sortzen dio kontrol ezaren sensazioa. Bai, eta horrek sortzen dio ere, segurtasun falta, urduritasuna, eta balorazio eskorrak, askotan. Bai? Horrek, ematen du, metodologia tradizionalak, segurantza ematen duenez, ba, horra jotzea berri. Bale. Talde txikietan, talde txikiak dira, bai, manatzen dituzunean kase bat, gehiatzen bat zeizu, talde txikiago bat, eta hiru talde sortzen badira hortik, eta ez zei, bai, hobetu puntatu du. Bai, hor dauden faktoreak desagertzen direlako, kontrola baduzu, hiru talde kontrolatzea ezagoa da, zei talde kontrolatzea baino. Bai? Eta talde horietan, ba, beharko genuke irakasle sartzea, hori da ikusiko duena. Bai? Egitura erabilenak zertxuk izan diren, eta hori izan da, bai, aholkulari esan zigutenagatik. Bai, bat bi hiru hartatzen dira folio irakaria eta irakurketa partekatua. Bateren bat jarritua den honetaz, bai, erabili du ere bai ikasleak jakintzu dinamika. Bai, baina hori izan zuten, behin eta ez errepikatu ikasleak barneratzeko eta irakasleak ere bai, gu ere bai, prozesu horretan modelako. Jarraipen, emango dira. Bueno, irakasleak, aipatutako onuren artean, batetik, zaitasunan dituzten ikasle motivatuei beren ikas prozesuan erraztasuna eman di, ezta? Gai, didera sentitzen dutelako. Akademikoki arazorik ez duten ikasleek aukera daukatek ideia laguntzeko eta horren bitartez egun ikas prozesuan sakontzeko, baina zaretatzen da prozesuan zehar, gozari dugun moduan, ba, ez dut dituztela lortzen, beraien bakarrik lortuko zituzten bezain nota honak. Orduan prozesuan pixkat igual desmotibatu egiten dira, hor sartu behar da ikaslea, ba, hor eskuar sartu behar du, eta azkenean prozesoren amaiera ikasle honek ere lortuko ditu bere emaitza honak, eta bueno, horren guztiak izango du notetan bere ikla da. Ikasle guztiek parte hartzeko aukera daukatela, eta bere bakoitzak bere egitekoa duela, ikasleen arteko elkarlana adin dago bultzatzen dela, ardura eta autonomia be bai, ikasitakoa hobeto barneratzen dutela, ala esan digute irakasle, protagonista bilakatzen dela ikaslea, eta ikasketa kooperatibako egiturak erabiltzen ditugunean, ba, bueno, ba, eskola dinamikoa goa dela. Aki da. Zaitasunen artean, agian odan, bueno, ba, interes gehien izan dezakena, gure esperientzia laburrean oinarrituz. A ber, irakasleon kurrikulum oso betetzeko gure posesioa eta beharra, ez da, batera garria, tinka metodologiak hartzen duen denborarekin. Orduan ez zerbait egin behar da, kurrikulum oso zerbait zer, dana batera ezin da.
Gure ikastetxean talde handia goteak, zauzkago 25 eta 26ko taldea. Dira, bueno, bera baina horreztu jarri, baina aniztasun hori ere badago beletan. Eta, bueno, oso zaila da, benetako esatpena aurrera batea. Talde kooperatibak osatzeko irizpide teorikoa, ba, bueno, zer hartatu, eskeiaia ez dira betelarriak. Ba, gizu, nera bezaroan, bueno, baita umetan ere, a ber, euren arteko harremana apurtzea, bideratzea, dan egitea batera eta edukia batera da. Oso zaila egitzaigu. Zaitasuna dituzten ikerle desmotibatu egin zer ikusi dute irakasleek. Bate baina, bueno, askok aipatu dute, jo, ba, azkenean, talde lanaren atzetik izkutatu direla, aprobetsatu direla, eta iztiloa sortzen ere hor aritu direla, a ber, desmotibatu egin, ez dugu azbarru. Gauza bada, gaitasunak ez duen ikasleak bai onura horren daipatu dugu, onuren artean horre bai estimua edo bere buruarekan autoestimua egin dela, baina besteekin, desmotibatuekin ez dugu bai egin esmatu. Zer retatzen zaila ikasleei? Arreta, bueno, ointu balik ez dapatu dugu, klaro, gure, venga, guazen, egiazte, eskoperatiboan eritzera, baina esperientzerik ez daukaten ez, arretan galtzen dute idazkaria bere idazten duen bitartean, edo folio birakaria bakoitza bere idazten duen bitartean, eta besteok, ba, ez daude, a ber, egon behar duten, nean, prozesuan. Baita ere gertatu da, aletaldean egitutakoan gaia prestatu dutenez, azterketarako jazkoak beste egin beharri. Eta, bueno, azterketarako prestaketa eskasa sumatu dute ezenbait irakasle. Zailtasunak parte hartze ekitatiboa bermatzeko irakasle gisa, hainbeste irakasle, hainbeste talde, oza, hainbeste ikasle, eta talde izanik, benetan irakasle lana oso zaila izan dela. Bale, baten batek ere somatu du, adierazpen ez egokia daudenean, idatzizkoan, bai erdarakara direla, edo beste dozein astakeria dela, a ber, basaia dela horrek guztiaren kontroa izatea. Ikasle gateko pazientzia falta, klaro, a ber, besten lan erritmoa respetatzeko, baina normala da, espai dute esperientziari, hasi behar gara ikara. Talde lan erratzeko zailtasuna, denbora eskasagatik, eta zirazki gure esperientzia esagatik. Gutxientakien ikaslea haintzat esartzeko joera ere egon daiteke, bale? Ikasle balorazioa ez dugun modu sistematikoan egin, hau gure akatsa izan da. Orduan, behatzaileen bitartez, bueno, lortu dugu dut batzuk, DBH baten uniko horrogin nahiago izan duela taldeka lan egin, eta zailtasuna akademikorik ez duten ikasleek, ere horik zer, ba, zailtasuna doden talde batean egon ez dugu, aukera nahiago dutela bakarrana, bale? Hirugarren mailan, minak lan egitea nahiago esan dute, hori ikusten dituzu edatuak. Aterra ditugu adjetibo batzuk, ikasleek emandakoak, lagungarria dela, onuragarria, xamurragoak, aurrera egin dut, baita motelagoa ere aipatzen dute. Taratoran ikasturteari begira, tandekin amaituko dugu, erantzun duten irakasleen 160-ek ondo edo oso ondo, baloratu du, bai, jasotako prestakuntza, eta baita egindako esperientzia ere. Denek adierazi dute IKA metodologia erabiliko dutela, baina beti ere taldea eta ikaslea kontuan hartuz, eta ez metodologia bakar gisa, baizik eta beste baliabide metodologiko moduan. Irakasle gehienek gure arteko koordinazioaren beharra azpimarratzen dute, eta koordinazioa maila berekoen artean, eta baita mintegi berekoen artean. Etorriko diren irakasle berriekin, horrekoek ere aipatu duzu hori oso garrantzizkoa dela, iritzi berekoa gara. Eskolak pasi horretik iranean, bizikietza taldearen bitartez edo bideratuko dugu prestakuntza, hasierako prestakuntza hori, eta gero horren jarraipena ere. Ikasturtean zehar ere, zalantzak eta ustek esan darko moduan, argitzeko, bideratzeko eta jarduerak ere asmatzeko bizikietza taldea. Hori da, horztaku bat, dena esartzen dara hori, kusiko dugu noraino, iritz gaitezkeen. Eta uste dut bukatu dugu, bera. Baina? Baina.